Ezagutzen alduzu Aiaraldeko Mari? Mari Domingi ere deitzen diote. Gorobel mendizerraren magalean bizi da, baserrian. Egunero lan handia egiten du animaliak eta landareak zaintzen. Negua iristean, txondorrean ikatza egiten du. Negua iritsi zen, hotza, elurra, euria eta haizea. Mari Domingi herrira jaisteko prestatzen ari zen. Oparia eramango zuen, sua, etxe guztiak bero-bero egoteko. Gurdia bete-beteta herrira jaisteko irrikaz zegoen Mari Domingi. Herriko bizilagunekin hitz egin, tripa bete eta barre pila egin. Etxaldeko lanak amaituta, Gabon gauerako prestatzen hasi zen. Hotzaz babesteko arropa jantzi zuen, baina kapela falta zitzaion. Non dago nire kapela? Horrela, ezin zuen negu hotzean atera. Orduan, kapelaren bila joatea erabaki zuen Mari Domingik. Kapela, non zaude? Kapela, non zaude? Ai, non sartu ote da? Basotik zebilela, Mari Domingi lamiarengana hurbildu zen. Basapiztia eta umore txarrakoa. Tipitapa, tipitapa. Errekara sartu eta kapelagatik galdetu zion. Lamia ileoria, ikusi alduzu nire kapela? Nik? Nik ez dut ikusi. Baina tori hile hauek. Errekatik atera eta Mari Domingi tartalorengana hurbildu zen. Erraldoia eta begi bakarra. Tipitapa, tipitapa. Kobazulora sartu eta kapelagatik galdetu zion. Tartalo txorimalo, ikusi alduzu nire kapela? Nik ez dut ikusi, baina tori jostorratz formako harri hau. Kobazulotik atera eta Mari Domingi galtzagorriengana hurbildu zen. Jostariak eta alaiak. Tipitapa, tipitapa. Zuaitzen artean sartu eta kapelagatik galdetu zien. Galtzagorri gorri, ikusi alduzuen nire kapela? Guk ez dugu ikusi, baina tori oial zuri hau. Bapatean, Mari Domingik jostorratza, ileak eta oial zuria zituen. Baina zer egin alzuen horrekin? Berak etzekien josten. Pentsak geratu zen. Jostunik altzegoen inguruan? Gauzak horrela, Mari Domingi bere lagun baten etxera joan zen, laguntza eskatzera. Jostun trebea bera. Nor izango ote zen? Baserrira heldu eta atea jo zuen. Tok, tok! Bapatean atea ireki eta Olentzero bere laguna agertu zen. Mari Domingik gertatutakoa azaldu zion, salda bero baten bueltan. Bion artean, elkarlanean, txanoa josi zuten. Kolpe, kolpeka, josita josi, kolpeka, buruan aitza zuela. Aitza? Mari Domingiren txanoak gorobeleko aitzen forma hartu zuen. Aitza bezain zendo, tontorra bezain tinko. Mari, Aiaraldeko zuaren zaindari. Mari! Aiaraldeko zuaren zaindari! Mari! Aiaraldeko zuaren zaindari! Ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila Aiaraldeko plazetan.